Bueno, bide honetan, lau eta bost garren gaien azterketa ereduaren laugarren ariketa da. Bueno, hemen emoten digute funtzio baten adierazpen grafikoa, eta eskatzen digute kalkulatzeko zein dan bere definizio eremua, gero, maximo eta minimoak erlatiborik baditu zeintzu diren, eta zein tartetan dan gorakorra eta zein tartetan dan berakorra. Vale? Bueno. Tarduan, definizio eremua. Definizio eremua jartzen gara hemen eta azten gara begiratzen. Vale? Ipinikote nengo berde erabili duten ez, apizkarlo bitxuo. Bai. Daukagu, hemen azten gara, laua bai sartzen da eta azten gara mugitzen, bai? Hau sedana, jarraitzen dugu, eta irura ailegatzen garenean ametik, puntu zuri batera ailegatzen gara. Baina, irua badago hemen horrengo adarrean. Bai? Horren jarraitzen dugu horrera, eta ailegatzen gara bostera, onaino. Beraz, definizio eremua izango da minus lautik bostera puntu guztiak. Barne. Naiz eta funtzioa etena izan, definizio eremuan ez dago etenik. Vale? Bueno. Orain, B, maximo eta minimo relatiboak badauz. Bueno, gogoratu, maximo eta minimo relatiboak dira. Maximo relatiboak dira, bere ingurunean, inguru txiki batean, dagoen punturik altuena hori da. Vale? Orduan, kasu honetan, puntu honetan daukagu maximo bat, zeretik inguruan dauden puntuen artean bera dalako altuena, beraz, x minus b, izango da maximo erlatibo bat, jarraitzen dugu aurrera, eta daukagu beste maximo erlatibo bat, hemen, bere inguruan daudenen artean bada altuena. Beraz, x berdin bost puntuetan, bietan daukaguz maximo relatiboak. Bai? Zelako letra ederra, Bueno. Maximo eta minimo relatiboak alditu gaipatu x-a bakarrik emonez, edo esanez zeintzu da zen puntuago da. Minus bb eta bost b. Vale? Bietan ondo. Minimo relatiboak minimo relatiboak egongo dira. Bat hemen, minus lauan, ze bera da bajuena inguruan, beraz, x berdin minus lau, eta beste bat dago amentxe. Vale? Hau da, x badanean. Eta hemen, alduzue pentsatu, badagoela. Ba ez, ze inguru honetan, hau zatia hartzen dugu kontutan, beraz, ez da bajuena bere inguruan. Vale? X-aren inguruan dauden balioekin, hemen inguruan dauden balioekin, bera ez da bajuena. Vale? Horrezatxik, hau ez da minimo relatibo bat. Minimo relatiboak bi hauek dira. Edo, alditu ipini dizela, minus lau 0, edo, bat minus 6, ez? Bueno. Eta amaitzeko, nundan gorakorra eta nundan berakorra. Gorrako eta nundan gorakorra. Hemen tarteak ipini behar ditugu. Vale? Bueno, doia igotzen minus lautik minus bira, eta gero batetik barkatu. Batetik irura, eta irutik aurrera jarraitzen dau.
zati honetan. Vale? Hiru puntuan, gorakorra berakorra izateko, kontutan eduki behar dugu, bere eskumaldeko puntuak, bere eskumaldean dauden puntuak altuago direla, eta bere eskerraldean dauden puntuak bajuago direla. Beraz, puntu horretan ere gorakorra da. Vale? Beraz, gorakortasuna dator. Gorrotu beti parentesiak hemen, minus lau, minus bitik, bil, batetik, bostera. Vale? Eta berakorra izango da, minus bitik, batera, zati honetan. Vale? Minus bitik, batera.